Kaixo lagunak, Iker Foronda naiz, zestelari profesionala, beste hartu dute zuek jakiteko zer dan zestelari bat, ze igual batzuk ez duzue kirolako ezagutuko. Bueno, nire ibilbidea hasi zen 10-11 urte betetzeko nikonean. Orduan hasi nintzen pelotan, hasieran probatu nuen eskupilota, baina eskuetan min asko ematen zuten ez. Tramankelu honekin jolastea erabaki nuen, eta abiadura gehiago hartzen duelako eta politagoa iruditzen zitzaidalako. Eta ordutik aurrera jota fuego ibili naiz munduan zehar pilota zabalduz. Hori, adin horretan hasi nintzen eta afizionatu bezala egon naiz 23 urte beti nituen arte. Afizionatu mailan lortu ditudan txapelketak edo txapela garrantzitsuenak izan dira 22 urte azpitik 2000an irabazi genuela munduko txapelketa. Gero 2002an Iruñan mundiala jolastu genuen, baina hor ez genuen irabaztea lortu eta zilarra lortu genuen. Eta gero ja 2003an 23 urte dituela estatu batuetara etortzeko aukera izan duen profesional bezala. Horre egon nintzen 3 urtez, berez hasian nintzen ikasketak egiten dibezen, eta 2. mailan aukera hori sortu ditzaidan ez nintzen estatu batuetara, baina 3 urte pasata gero erabaki nuen bueltatzea eta ikasketa horiek amaitzeko eta aukera izan nuelako bai festan jolasten Euskal Herrian ez. 2006-tik 2010 arte Euskal Herrian jolasten egon nintzen eta ikasketak amaitzen. Eta gero ja 2010-tik gaur arte gero bueltatu izan naiz estatu batuetara, hasieran denboraldi txikiagoak egiten eta gero bukaeran ja urte osoa egiten, ez? 2013-tik hona egon gara urte osoan jolasten hemen Daniako frontoian, Miami ondoan. Eta profesionaletan lortu izan dituan emaitzarik nabarmenenak izan dira 2009an Markinan irabazi genuen munduko txapelketa Lopezek eta biok. Eta gero 2012an hemen Orlandon izan nuen aukera jolasteko Citrus txapelketa eta buruz buru irabazi izan nuen. Oso garrantzitsua da txapelketa hori ze hemengo frontoiko, estatu batuetako frontoiko pelotari honena jolasten dute. Txapela hori lortzea oso zaila da. Hori izan da gutxi gora beran egin duan zehar. Bueno, entrenamenduei buruz gomendatzea hemen oso zaila dela entrenatzea, ze berez jokatzen dugu egunero, konpetitzen dugu berez, kinielak horrelako dira. Hori aipatzea ezberdintasuna nabariena hori dela, ez? Estatu batuetan ez dira partidua jolasten, kiniela baizik. Kiniela da sistema bat apustuari begira gehiago ikuskizunari begira baino, eta orduan egiten duguna da hori. Asteazkenean hasten dugu gure rutina, ez? Eta asteazkenetan daukagu doblea. Juten gara 12etan, hasten gara ordu batetan, orduan hor aldatzen gara, berotzen dugu eta holan. Eta gero ordu batetan hasten dugunean gutxi gora bera jolasten dituzu 5 kiniela pelotari bakoitzak, batzuk binaka, beste batzuk banaka. Eta kiniela sistema da 8 bikoteka danean, sartzen dira bata biaren kontra jolasten eta irabazten duena gelditzen da kantxan eta 3 sartzen da jolastera. Gero 4, gero 5, 8 arte. Eta tantua egiten den bakoitzean puntu bat lortzen da. Buelta osoa ematen danean, banaka zenbatu beharrean binaka zenbatzen dira puntuak eta lortu behar da 7 puntu egitea. 7 puntu egiten duenak kiniela irabazten du. Horrelako 5 kiniela jolasten du hori bat. Normalean izaten dira 4 binaka eta 1 banaka. Eta asteazkenetan horrela jolasten duzunean amaitzen duzu gutxi gora bera ordu batak aldera, ordu biak aldera. Hor luzatzen duzu, egiten dituzu zure rutina bueltatzen zara, izotza jartzen duzu mina daukazu lekuetan, egiten duzu itzulera, talma itzulera, ez? Jakingo duzuen bezala ze, gorputza behar duelako berriro bere tono normalera bueltatzea, eta hor juten zara etxera, suplente ez baldin badaukazu, bazkaltzera,
bazkalostean igual deskantzatzen duzu pizkat, eta berriro erratzaldean 6etan frontoira joan behar duzu, 7etan berriro hasten zara, jolasten beste 5 kiniela, 9:30 arte gutxi gora bera. Hori izaten da gure rutina. Kinieletan dena da esplosiboa, dena da jolastu behar duzu topera tantu bakoitza, ze bestela kalera zoaz eta ilaran egon bar zara berriro sartu arte. Orduan da oso esplosiboa, baina gainera gelditzen zara asko, egiten duzu jolastu tanto bat, galtzen baduzu, lerroan jartzen zara, osten zara, berriro sartzen zara topera, egin behar duzu beste tanto bat jolastu eta saiatu irabazten. Hola, izerditzen duzu, osten zara, izerditzen duzu, eta horrela, 5 kiniela jokatu arte batzutan, kinielen artean bebai, igual badaukazu bat geldiune bat, hor aprotzatzen duzu abdominal batzuk edo egiteko, mantentzeko pizkat temperatura eta ez jisteko aktibazio hori, baina hori da saiena, eta hori egiten dugu asteazkenetan doblea dugulako. Ostegunetan daukagu gauez bakarrik, 6etan juten gara. Ostiraletan berriro gauez, larunbatean berriro doblea, eta igandetan goizean jolasten dugu. Orduan astelena eta asteartea normalean atsedenerako erabiltzen da. Ni bai lehen egiten nuela, lehen zegoen aukera ostiraletan goizetan juteko entrenatzera testarekin, eta lehen erabiltzen genuen hori. Hori aukera gaur egun ez dago, orduan probatu behar baduzu testa berri bat, edo sake batzuk egin nahi badituzu, edo praktikan nahi baduzu errematea edo zehozer, orain egin behar da jolastu aurretik. Marzara pizka lehenago, igual 5:30 horrela, eta sartzen zara 6etan kantxara, hor egiten dituzu zure saiakerak eta gero 7etan hasten da konpetizioa dena. Orduan oso zaila izaten da, entrenamendua planifikatzea. Euskal Herrian partiduekin oso ezberdina da, euskazu igual egun bat edo 2 partiduak astebukaran, igual daukazu larun batean eta igandean, edo bakarrik larun batean, orduan astea partidu berren inguruan planifikatzen duzu, igual zara 2 egunetan, aste hartetan da aste egunetan ebeiz internatzera teknikoa dena, eta daukazu astelena, asteazkena eta ostirala fisikoa lantzeko. Hemen hori oso zaila da. Orduan guk egiten duguna, edo nik egiten duana da tonua mantentzeko, fisikoki ondo geteko eta holan, beti jolastu behar duanean denborak joan ondo berotzeko, berotzen dute ariketa batzuk egiten edo gomekin edo pesa batzuekin, gimnasioa daukagu hor frontoian bertan, eta hor berotzen dute pesa batzuk egiten, lehen da bizi igual 5-10 minutu korrika egiten duzitan edo bizikletan ibiltzen naiz aktibatzeko eta temperatura igotzeko, eta gero ja pesa batzuen bidez edo pizkat potentzia gehiago, gero zera euskazu esango dizuet, sartzen bazara 7etan jolastera, dauzkazu 5 minutu berotzeko, baina txandak egiten da. Binaka jolasten direnean sartzen da bata, 2 eta 3ko aurrelaria, osea 5 pelotari kantxa barruan pelota batzuk botatzera, 2 minutu, sartzen dira beste 2 minutu 3 atzelaria, 4 bikotea eta 5 bikotea, dira beste 5 pelotari, eta azkenengo 2 minututan berotzen dute 7, 8 eta 6. Orduan, 2 minututan ez dago denborarik berotzeko. Da bakarrik jaurtiketa batzuk egiteko, ze horrela askatzen duzu pizkat besoak eta hola, baina oso garrantzitsua da aurretik egineko lana, kantxa kanpoan, bero-bero goteko kiniela hasi orduko. Ze kiniela azten danean, ja bat abiaren aurka jolasten duenean, topera azten zara. Konpaginatu ikasketak eta kirola, oso adibide txarra naiz ni horretarako, ze oso ikasle txarra izan naiz ni beti, baina bai esango dut oso garrantzitsua dela motibatzen zaituen zehozer aurkitzea. Neri nahiko txarto maizitzaidan ikasketak eta hasieran eskolan nola, baina egia da IBF egiten hasi nintzanean, hor nire motivazioa topatzen duela, asko gustatzen zaizkean asignaturetan batez ere, batzuk baziren zailagoak eta peinazoagoak, historia eta anatomia da hola, baina azkenean hori, zehozer gustatzen bazaizu, asko zerrazagoa da ateratzea, eta hori konpaginatzea zaila da, entrenamendu pilokin eta txapelketa dituzunean kanpoan eta hola bidaiatzen eta hola. Gero, adibidez, 2003an etorri nintzanean ona nahi nuen ikasketetik, jarraitu emendikan, baina oso zaila egin zitzaidan, azterketa konpaginatzeko nire oporrekin eta guzti hori ikasi behar zure oporretan, nahiko zaila. Baina, lortu nuen azkenean denbora gehiagorekin karrera ateratzea. Así que, baldin badago hortik ni bezalako ikasle traketzen bat,
bilatu motibatzen zaituen ikasketen bat eta aterako duzu. Gogoa baldin badaukazu, denbora gehiago behar bada, zaudelako beste kirol batetan sartuta buru belarri, azkenean aterako duzu. Hori da garrantzitsuena. Hor kirola badakizue bere sakrifizio batzuk badituela. Niretzako ez dira oso nabariak izan, batez ere ez dualako erretzen, ez dualako edaten orduan batzuk igual edaten dutenek edo zeindu behar direnean gogorra itzen zaie parte hori, niretzako hori erreza izan da. Baina bai adibidez, indefendengoela ikusten duzuenean beste batzuk ikaskuzera doazean da, edo ikasketa behia egiten dela, ikaskoetan txapelketetatik eta ezin izan dut. Osteguneak bebai oso onak izaten ziren horre karreran, baina askotan ezin nintzen parrendan irten, edo irtetzen nintzen pizkatxo bat ordu batak arte, edo ordu biak arte jakinda goizun behar nintzala etxera, baina hori ez nuke aldatuko ez ebez, berriro jaioko bandintz askotek esaten dute, berriro zestalaria. Sakrifizio hori niretzako ez da zer oso gorra izan. Dagokionez, horrez naiz asko luzatuko, ni denetarik jaten dut, bai zeiatzen naizela bidez Euskal Herrian txapelketak dituenean zeiatzen nintzen pasta eta aragia eta holan jaten igual txapelketak horretik. Baina normalean eta hemen estatu batuetan egunero jolastuta, zeiatzen naiz garaiz jaten, denbora usten gero diseinu eta holan ondo itxeko. Batzutan ere ez dago aukerarik bebaiz, suplente baldin badaukazu goiza eta atzaldean, hor bertan bazkaldu behar duzu eta eramaten duzu etxetik berotzeko zer eta igual bazkaldu duzu pentsatzen ez duzula jolastu behar eta suplente sartu bazara eta digestioa egin gabe jolastu behar duzu. Orduan, zaitzen naiz gauzak ondo egiten eta hola, baina ez daukat dieta berezirik. Jaten dute aldudan guztia, ez bariatua, berdurak, pasta asko jaten dut, asko gustatzen zaidalako eta ondo dalako kiloara egintzat. Gero hidratatzen naiz ondo, bai eramaten dute edagarri energetikoren bat horrek dakian izateko, baina hori normalean, zehatzen naiz zaintzen, baina denetarik jaten. Nik uste dut dietarik onena da, dietarik hidratu bat oso guztiek. Are gehiago izango nuke, ez? Neri kirolak gehien aportatu diana, batez ere izan da oso lagundonak egin ditut. Han Euskal Herrian jolasten duenean leku ezberdinetara joan behar nintzenez Bizkaira, Gipuzkoara, Nafarroara eta hola. Hor oso lagundonak egin ditut eta gero hemen estatu batuetan profesional bezala bai ezagutzen jendea zinogea, ez? Horrekin gelditzen naiz txapel guztien gainetik, ez? Egin dituen lagunekin. Eta gero sorte asko izan dut eta mundua ezagutzeko aukera izan dut kirolo nire esker, ez? Kuban jolastu dut, Venezuelan jolastu dut, estatu batuetan, iparralden, asko bideatu dut kirolari esker, eta hori burua bai zabaltzeko aukera ematen dizu, ez ezagutzen dituzu beste leku batzuk, jendea, eta hori oso positiboa da, eta bena kirolari esker izan. Agur bero bat, eta espero atsegina izatea. Entrevista hau, pizkat txapa eman dizuet, baina hori animo eta segi kirola egiten. Txigoiak.